Asmakizun bat bidali dit gaurko gonbidatuak WhatsAppera eta denontzako egingo dut. A ber, irakurringo izuet. Jaten ematen dute, baina ez da jatetxe bat. Vale? Jateko bazkide izan behar duzu, baina ez da elkarte gastronomiko bat. Vale? Hau komplikatzen da, Janaria tuperretan banatzen dute, baina ez da jantoki sozial bat. Zer rote da? Hemen txedakau gure gonbidatua eta behai galdetuko dio. Unaz, azteko eta behin, ongi etorri? Zer moduz? Ondo. Zer da zehazki irakurtzen nahi naizena? Azkenean, tokian tokiot, eta garaiko produktuekin sukaldatzeko modu bat, ez? Bazkide eta bidezkoa, eta orduan guk jakiten dugu alde zarretikan zer nahi duten bazkide jan, menu baten eskaintzen diegunarik, eta astero egiten diegu bat apretan bete eta beraiek etxera eramate dituzte. Eta orduan komertzio lokala, produktu etikoak eta bertako produktua platzaratzen diegu. Ikusi ez gauza eharra, ez da? Nik ezagutzitu, zatik hemen pare bat erreporta egin ditu Unaxek, bat sukalde komunitario horietan, eta gaur, hoxe ezautuko dugu, Unaxen eskutik. Unax, kontatu dugu nun dagoen zuen sukalde komunitario hau? Gure sukalde komunitarioa berez hasi ginean Herrerako elkarte batean, hango zuak aprobetxatu, eta gure ideia bai da sukaldeak aprobetxatzea, ez, behin sortua den, baina erabili gabea daudenak, eta hortikan pasaginan pandemia garaian zaharretxera, eta orduan Herrerako zaharretxean hortxe gaude sukaldatzen garai hortatikan. Bueno, aurrekoan nik esan dut reportei bat intzen nula, bai sukalde komunitariona, tabernan jarraitzen dezu buruela. Bai, guangoz jarraitzen dugu, eta hori bi gauzak nastuz, baina bueno, hor gaude. Gaurre saioan bi gauza nastuko ditugu, dena kudeatuko dugu, eta aldi berian ingo dugu potxa batzuk, saltxa harrakin, eta kausera batzuk perretxikoz beteta. Adi lagunak, saio interesgarria datorreta. Bueno, lagunak eta Unax, garatuko izuet pausuz, nundik noa ibiliko gehan, potxa hau ekiteko garaian eta kausera hau ekiteko garaian. Potxa ekiteko, erraz, ingo duna potxak bertara bota, urakin tapatu, tomatia txortenak endu, bertara bota, tipulare bai sustarra eta txortenak endu eta bertara bota, eta piperra erditik moztu eta bertara bota. Hoi ongoa hor bertan egosten, eta babarruna biguina daudenean, ingo deuna da barezkikatea, birrindu, berriro elkartu, gatzan puntua jarri, eta listo dago, gure potxak inda egongo dira. Gero ingo deuna da kausera batzuk lagungarri. Kausera egiteko garaian, badakizu buñuelo egiteko garaian, inberdea pasta txuz bat bezala inbiar da, eta hortako inbiar deuna da ura, esnia, eta gurina zutan jarri. Behin gurina hortutzen danean, iten dieuna da irina gota bertara. Palatxo batekin, egurra ematen dio, eta dena ondo elkartuta da honean, zutatik ateratzen dugu, jarraitzen dugu bueltak ematen, baino arrautzak botatzen, banaka. Hemen lau dazkat, baino ni uste igual iruki nahiko izango bat. Beti jartzitut baten gehiago, baino geho, jungo geha botatzen, eta ja ikusten dugunean masatxua puntu honean da hola, aurre ingo deu, eta ez dio arrautza gehiago botako. Batzutan gertatzen arrautza gehiago botatzen zu, eta ja, masa hori bertan bera gelditzea, eta ez du balio aurrea jarraitzeko. Eta masatxo horrei, ingo diuna da, aberaztu, hemen dakau, nidia zabalgo gazta, ingo diuna da, azala kenduta daka, ondo, raiatu, eta gehitu masatxuai. Hemen ebai perretxiko dazkau, salteatuko ditugu, masatxuai gehituko jau, eta gero ingoituguna da, kausera horiek, mangatxo baten sartu masatxua, eta oliotan prejitu. Gero ingo deuna da hori, potxan gainean jarri, plateraratzeko garaian, eta hori gutxi balitz, ingo dio ere bai, ospin olio bat. Hemen dazkau, piperrak, enkurtidua diala, ospinetakoak, baita ere automatia, azala eta pepita kenduko izkilo, eta mamilakin, ingo deuna da, binagretatxo bat, baita ere, platenean gainetik botatzeko. Ados? Ados, izugarri. Izugarri. Venga, hau esan da, lanian jarri bihargea. Beitu, zu binagretatxoekin jungo zen, nik hau hemen arrankatuko den martxan, eta gero kausenen masa ingo dugu. Baina hemen, binagretatxoa egiteko, ingo zuna da, hemen, txortenak endu, iriki,
pepitaketatea eta azala hori txikituta jarriko dugu boltxo batian, bale? Dio, emango izu zuri gailu bat tomatia eta zuritzeko eta jarraituko zuiten ere bai, bale? Bueno, eta aldi berian, kontatu behar diguzu zer dan zehazki, sukalde komunitario hau, hain interesgarria dana eta jakiteko nundik noa ibiltze zeaten. Bai, azkenean, sukalde komunitarioa guk beti esaten genuen, ez? Herreran bi elkarte gastronomiko potente genitula, ez? Bai. Beti sukaldoiek astenetik ikustegunera, eta bai herreran, eta ziur nago bai zea guztitan, herri guztitan, auzo guztitan, olako lekuak badaudela, ez? Eta esaten genuen, jo, interesgarri izango litzateke, sukaldari bat bete, eta bazkidetza bidezko zeo zer sortu, hori aurrera eramateko, ez? Ofertatxo bat egiteko, menuekin, eta zeo beto, bai bertako produktuak, eta horrelako gauzei zehatzeko, ez? Ideiak paregabia egia esan, paregabia. Zeratik handana da, aprobetxatzeko, bertako ekoizlekin iteko lana, eta herria ondo likatzeko alegia, ez da? Hoi da, eta ideia gainera, bai, aprobetxatzeko, ez? Espazio pribatu batzuk daudenak hor jen bazkide batzuena da, ez? Azkenean ere bai, baina pixkanaka sartzen juteko, ez? Bai da egia kontuatu ginela, badaudela sukalde estilo gehiago. Azkenean, pandemia garen ardu ditzaigun, elkarteak itxizizkigutenian, kontuatu ginen, zarretxea bai, normalean taberna bezala funtzionatzen dutenak, ez? Gutxak zeudela ere bai askotan, eta herri askotako arazo bat ere bai zarretxetan zer nolako soluzioak bilatu, ez? Bai, erabilerak eman, ez da? Eta orduan txe, hor gertatu zen, sartu ginela zarretxean, eta kontuatu ginen, badaudela sukalde mota desente, egin beharrean sukalde berriak sortu, eta horrelako gauza, azkenean infrastruktura handiak direla, ere bai aldo hortatikan, saiatu, bai, aprobetxatzen gentzeak, eta gero, bazkidetza bidezko, sukalde komunitari bat egiten, garaian garaikoa, tokian tokikoa, ekoizleak ere bai denean etikoak izatea, ez? Azkenean diferentzia handia dago etikotasunean ere bai, ez? Azkenean bertako izan daiteke, baina gero auskar nola egitezun landu zure lurra, eta edo ja naparron asko hortatzen den bezala, ez? Azkenean askotan lurra erretzen duten badaude, ez? Bertakoa, baina ondo indakoa. Ondo indakoa, saiatu, aldan neurrian, ekologikoa, eta hori, agroekologiarantz juten, baina baita ere bai konturatuz, komerzio txikia garrantzitsua dela auzoetan desagertzeko zorian bai badagolako. Eta orduan hornitzaileek ere aldan neurrin bertakoak dira, ez da? Hori da, hasi ginen pentsatzen, azkenean gu Herrera Pasaiako portuaren ondoan dakagu, ez, orduan, arrainantzako ere bai, bertako arrandegi batekin egiten ginulan, Pasai San Pedro dakan arraindegia, gero ere bai auzoko arakinarekin ibiltzen gera, gaine berak ohitua dago txekorrak eta txekorrekin berak eroste ditu, eta orduan nahiko aragi onak daka, ez? Eta presionean ere bai, hori bai oso garrantzitsua da. Eta gero zehatzen gea, lurraren horren alezon dagoen baratze ekologikoa, Herrerako plazan egoten da baserritarrari erosten dio gure bai batez ere gazta, eta hori oso goxua dela. Hor gainen ere gelakoa den Josu hori Izu batziko gazta egiten du, hartzaia dela eragarren. Ze gazta, ze izenpetan ite du. Eguzki borda gazta, oso goxua eta gomendagarria. Ona. Eta holako jendearekin, eta gero baita ere, gertatzen dena da, adibidez lekaletarako argi dagona da, Gipuzkoan ez dakagula. Baina ez dago kaenean, eta orduan Arabara eta Naparrora juten gera, ez? Orain ari gera, azpialdeko dilistekin, ez? Eta baita ere, Arabako piedra papel tijerako garbantzua, txitxirioak, eta hola, juten gera bilatzen, buru belarriten dezu edana, eta dana ondo pentsatuta. Saiatuz dena, izatea, baita ere egiten duguna da, bazkidei galdetu, ea zertan nahi duten hobetzea, ez? Aber nahi duten, planteatzen dugu, azkeniko esan diguten, oain nahi dutela arrautzak aldan nenean ekologikoak izatea. No, karo, hoi da ere bai ikustea, galdeketa egiten diegu, eta behien erantzunen arabera, sukaldeari ere bai formak ematea, ez? Azkenean, bazkidetza bat izatea, ez izatea taperrak eramatituz zula etxera, zinu bat, parte hartzailea izatea, ez? Edo nor aldu bazkide izan? Bai. Herritarra izan behar du? Bazkide edo zein izan daiteke, eta oso interesgarria da zenean oso bazkidetza heterogeneoak agula, ez da klase batekoa, ez dago jende ezberdin asko, ez, baina zuk, Pasajaun elkartea.eusen sartzen baldin bazera, hortxe dazkazu, guk orain 3 banaketan odo ditugu, Herreran eta baita ere Grosen eta Oreretan, eta orduan bertako inguruan baldin bazaude, aukera dago banaketa hartzeko, eta orduan bazkidetzen zera, eta behin bazkidetuta, azkenean da galdetzen diogu alergenoak, bai intolerantziak eta guzti hori, eta gero ze menu mota nahi dezun. Eta mota aukeratzeko daude orduan menu desberdinak eta hola, 3 menu mota eskaintzen ditugu, bat basikoa,
bertan lekaleak eta egite ditugun planter iraunkorrak sartzen dira, bazkian pastak eta arrozak eta tilista, bueno, lekale guztiak, entxaladak ere bai osatzen ditugu, aukerak eta hordakatenak, eta gero beste mota da vegetarianoa, vegetarianoan egiten deguna zehatu, adidez, zingo dezu legatza saltxa berde bat jartzen baldin batzu menuan, vegetarianoari ezin diozu moldatu, ez? Baina lasaina bat bai, ez? Lasaina bat atunana baldin bada, diozu barazkiana eta listo, ez? Menua izatea, eta gero dago menu osoa, orban menu oso horretan, astelenero eta asteazkenero guk egiten dugu eskaini barazki plater bat, aragi plater bat eta arrain plater bat. Eta orduan beraiek, mezu baten bidez jakiten dute zer dakaten, ez? Menu dakaten, eta hurrengo asterako eskaera egiten dute aplikazio baten bidez, aplikazio hori ere bai, guk egindakoa da, eta Laios kooperatibarekin batera. Lan iten zuen hor barroan, eta horre bai da, aplikazio bat kilometro zero, ere bai, oso interesgarria dana. Ze hona, zeintzuk hasi zinaten, zeintzu zeate honen artifiziak? Hor, izan da, batutan, gauza txikiak hasten dira txiripaz eta horre bai, azkenean guk esan ditute inkinietude hori, edo genukana hor elkartean ginean ez, ikusten zenuen nola aukera zegoen hori egiteko, baina, hori egiteko elkartu baldin bada, sukalde komunitari bat, sukalderi bat behar da. Hoi bai egia da, ez? Eta horrekitu ginen, justo bain mendikan da bilen Kataluniako sukaldari bat, Aitor Minaia, eta beraz zegoen planteatzen, komunitateari bueltak eman da, sukalde bat. Eta koinziditu zuten parranda batean, barrerako bat, eta bera. Eta orduan horren ingurura, hasi ziren hitz egiten, egin daiteke, eta orduan ingenun proba pilotua erreran, lanketa bazkidetza lanketa batekin degero, kanpaina batekin ondoren, eta probabilotu hasi zanean, esan ginen, egin daiteke. Eta beak Katalunian jaulako zerbait indazekan? Ez, berak bere buruan zakan. Bere buruan, eta idatzia, eta landua, eta... Ze ona. Eta Ikusi dezue pixkat garrantzitsua da, noiz behinka parrandan ateatzia, Gauza oso garrantzitsuak eta interesgarrik ateatzen dira parrandan ere. Bai. Salda ala. Bai, ne ustez gauza asko ateatzia parrandan. Bai, egun normaletan aipatzez dian gauza, parrandan gora etortzezea, eta aipatzituzu, eta lotxakin daudenak, hoi da. Gilenetan ez, baina gauzotan, aurra ateatzen dira. Oia, lotzak enduta guantxe esan dezu. Oida, lotxak enduta eta dena ateatzen da, Diga, ze ona, Bastiko da behin zorionak, iten izaten lan guztia datikan, eta geho, ze ondo herritarrek hori erabiliari izateko, ze jendek erabiltzeu gehien nago. Igual biharra dakaenak, etxin zukaldatu zuenak, helduagoak, gazte jendia puntatzen da. Hoi da politxena, oso jende mota ezberdin pila dago, ez? Azkenian badago jende gaztea, esatezuna, ez dut sukaldatu nahi, ez dut denborarikan, ez dut... ez dakit nola esan ez, erosketak egiteko, azkenean gauza garrantzitsu bada erosketak egiteko denbora ere bai, ez? Kudeak eta bihar dezu, ozgailua ondo behar du betetak ondo sukaldatzeko. Sukaldatzeko, azkenean, ozgailu beteta eta despentsare bai betetak behar dezu. Baina, karo, hortarako ere bai, saiatu bartzera ere bai, erosketak egiteko lekuetara jutea. Gaur egun gero eta zaiago, auzuetan gero eta leku gutxiago daudelako, badaudelako, baina, segun non bizitzaran, badirez gure herreraren kasuan, gero eta zaiagoa da aurkitzea inguruan, holan zegukatzen du, supermerkatu handietara, ez? Zarretxera jun ginean, kortu edo ginen, bazegoela beste perfil bat ere bai zala helduentzako egiteko. Behar, azkenean, zaintza punto bat, askotan zaintza bakarri zarretara bilatzen da, baina zaintza guztientzako dela ez, baina zaintza hori jende helduantzako, guk kasu bat badago, emakume batek esan zikula, ez dakizute nola erraztu dikuzuen bizitza. Ez da, horreko batzen, hori gelitu zitza dela, hasiera batean, ez ostea, zer polita, baina batei erraztu, ekoizlei lagundu, zukaldek erabili gaudenak martxan jarri, dana honea. Claro, eta azkenean etxean dituzu, azkenean taperrak aldez aurretik aukeratutakoak, etxean dituzu eginak, eta orduan bakarrekin badezuna da berotu, eta eroera berean ere bai, aukera dakazu, zuk eramaten dezun taperra, zure erara moldatzeko. Azkenean guk askotan dugu, nik salda bat ere bai badakat menuan. Horan zuk salda horrekin indez, dekezu gero nahi dezun guztia. Denbora baldin bakazu, edo zer gauza egiteko balio dizu. O fideua botata sopa itezu, o entxalada basiko bat eramaten dezu, eta gero zuk eituko dezu egin dezakezu zuk nahi dezun guztia. Baina basea badakazu, ez? Eta horan interesgarria da, bai, jende ezberdin asko dagola, langileak badaudere bai, lanera eramateko, igual ez segun non bizidan edo non nahi duten, eta horan jende oso ezberdina da. Ze ona. Eta polita da gainera, auzoan bertan, ezagutzen ez dezun jendea, pentsatezuna, ez di auzotarrak, ez?
pentsatzen ez duzun jende horrekin, baten ezagutzezu jende berria dagoela zure auzoan, eta komunitatea lantzerena hori da bai interesgarria. Ez da, jende ezberdin asko dagoela, eta askotan beti esatzen, tabernan dagoena, o hemen dagoena, baina auzokideak ez da, auzokideak jende gehiago dago. Jende gehiago, eta asko garajetik atea, eta zuzen niaganean gute dira, eta ez ditugu ikusi egiten, Hala da. Baina, horretan ezagutzen duzu, jende berria badagoela, eta aukera gehiago daudela komunikaziorako, eta hori dela sortu nahi dugun hori komunitatearen bueltan. Ze gauza, erraiten aizean unaz, zu eta talde guztia, guain ingo deuna da erreportoi batea jungo gea, ikusiko zue, tiare deitzen da, zarautzen dago, eta gaur bermutan bilagoa zarea. Segituan gaude bueltan, eta ikusiko zue, jarraituko dugu garatzen proiektua, eta gero bere taberna ezautuko dugu. Guain txarte. Kaixo Joseba, eguerdion, Ester naiz, gaur zarautzen gaude, zure herrian, eta gaur aurkeztuko dizuet tiare bermuteria. Ekainak 7an iriki genituen ateak, zarautzen gaude kokatuta, Hondartzatik oso gertu, Donibane plazan. Plazak parkea dauka, familia asko umekin etortzen dira, eta terraza handia daukagu. Tiare bermuteria izena dator, hibiskus lorea, Polinesiko izkeran tiare izena du. Sukaldaria Esteban Txilekoa da. Txilen irla bat dago Isla de Pascua izena duna, eta hor Polinesiko izkera hitz egiten dute, eta hortik bea ezagutzen zuen elorearen izena. Eta bermuteria zergatik faltan botatzen genuen, igual aperitibon orduan, zarautzen etzegoen horrelako zerbait, eta horregatik erabaki dugu bermuteria jartzea, eta bermu eskaintza asko dukitzea. Espazio aldetik bermuteriaren barruan dauzkagu mai txiki batzuk, eta gero kanpoan terraza handi bat. Gure eskaintza gastronomikoari dagokionez, ematen ditugu gozariak, gero razioak pikatzeko, eta gure plateretan dauzkagu txileko plater batzuk eta hemengo plater batzuk. Gure plateren artean, gure bezeroak gehien eskatzen dizkiguten platerak dira boula, daukazula zuk aukeratzea ze base eta ze proteinarekin, katxopoak, 3 motak dauzkagu, janrol dala sushi bat, frijitua dijoala, eta nola ez, arto pastela. Eta aurkezpenak eginda, orain jungo gera egitera gure arto pastela. Hemen gaude, bera Esteban da, bermuteria tiareko sukaldaria, eta gaurko errezeta izango da arto pastela. Hasteko, Estebanek egindakarri digu haragi gixatua, temperatura baxuan egiten da denbora asko behar du, 3-4 ordu, eta dauzke barazkiak eta espezia batzuk. Hurrengo pausua izango litzateke arto krema egin, eta arto krema egiteko behar dugu artoa, albahaka, esnea eta ogi birrindua. Dena nahaztuko dugu krema bat lortu arte. Pastela Txiletik dator, beraiek ez dute arto pastela esaten dute txoklo, pastel de txoklo. Hasieran igual zen plater bat, txeko ospakituzunetan egiten zen platera, baina orain mundu osora zabaldu da. Estebanek egin du pixka bat errezeta berea, aldaketa batzuk egin dizkio, erresagoa izateko jaten. Hasiko gera pastelari forma ematen, lehenengoa izango da arto krema kapa bat jartzea, gero haragi gixatua, tartean jarriko ditugu matxpaxak eta azeitunak, beste krema base bat, labean sartuko dugu, jendearen artean harrera oso eduki dugu pastela, jendeak ez du ezagutzen, baina probatzen duenean, zerbait ezberdina kartan dagoela jateko eskertzen du. Eta labetik ateratakoan, azukrearekin su emango diogu. Gero dekorazio moduan, 2 tomate txerri txiki gainean. Bale, Joseba, hau izan da gure proposamena, arto pastela, badakigu gertu zaudela, nahi duzunean, tiare bermuteriara etorri eta probatu. Agur! Aupa, Ester,
haupa Esteban, haupa indezuen opil berezi hori, ze tarta, tarta ditu duzu esan dezu beste izen badakala kanpoan, baino egia esan ze leku ze leku bermutear bat hartzeko, zautzen, ez da? Zerbait jatzen eta bermuta. Hori da, gu beti plaza horre ditu dio, Parque Los Patos, ditzeze, beti horratak eta egoten dia, han zea lehenoko udaltzaingoan parian, da leku eharra da lasai joteko eta goxatzeko. Eta zuek, jarraitu goxatzen eta goxatu arazten. Gu gurian jarraitu behar dugu. Hemen, hasiko naizela, buñuelo masa egiten. Botakoet ura, esnia eta gurina zutara, urtutzen danian irina, eta gero zutatik kanpo arrautzak, eta bar. Eta zuk, ospinolioakin jarraituko zu, hemen dakazu tomatia, emango izut zurigailua, zuritu, gero pepita katea eta mamila ingo deu lauki txikitan, bale? Vale. Venga, hemen botako zu, eta gero botako jau ospintanto bat, olio pixka, emulsionatzeko, eta gero eroiko deu potxan gainetik botatzeko. Potxak hemen dijoaz martxan ebai, mantxo martxo, blu, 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 kusiko deu, laizter edo gerosio, birrinduko deu, eta berriro gero botako deu barazki barroa, gero goxatzeko hor beste 5-10 minutu. Vale, eta esan bezala, martxan jarriko dugu. Venga, hauxe hartuko oso ondo, eta unax, kontatu behar diguk. Zenba bazkide daude bertan? Bueno, bazkide daude igual izango gera 200 bat, baina erabiltzaileak... 200-entzako? Bai, bazkidetzen dalako jendea, eta gero gusten juten da, eta orduan... Ja, eta igual ez du astero erabiltzen, o igual bai, edo... Vale. Erabiltzaile, orain egongo gera, 80, 80 inguru, autoka banatzen dianak, ez? Horretan ditugu 17, herreran... 40 inguru eta grosen antzeko parezido. Aktiboak batzu zate eta bazkide hau izatea, baina gero ez igual aktibo jarri bihar dezunian. Bai, gertatzen dena askori gertatzen da, ez? Igual lanian hasi, eta irakaslia naiz eta Iruña jun behar naiz. Barduan ez dezuz, enbertako komunitaria jungo, ez? Jungo zera beste batetara, eta hori. Baina bai, polita da, bai, 80 bat inguru gaudela, konstante, bai da. Vale. Lehen esan dezu, bazkide egiten duela aplikazio baten bidez eskaerak, ezta? Hori da. Zein bia da? Aplikazio bat jetxi o nola da hori? Plataforma da, aplikazio igual ez dago indikan ez, baina plataforma bat da guk sarbide bat ematen diegu, ere bazkide bakoitzak eukidezan ere pasaitza eta bere kodia ez. Pasaitza horrekin sartzen dira eta ja hor jartzen dio zen menu mota nahi duten. Menu hori dakatela, orduan sartzen dira eta indezakete eskatu. Claro, guk eskatzen diegu astelenean mezua bialtzen diegu menuarekin, eta eskatzen diegu asteazkenerako edo ostegunerako alda neurrian egitea, ez? Betetzea eskaera. Horrekin zer egin zein da gakoa. Sukalderako egiten dugu tabla guztia zer egin behar dan, alergeno guztiekin, baita vegetarianoa, vegano, eta bihar bakoitzakin, eta lasaina baldin badakigu 6 lasaina inbarritugula. Orduan badakigu zen bat erosi behar dugun, ez, produktua. Eta horrek zer egiten du, albideratzen du ere bai, prezioan eta hori, irisgarritasun bat handiago izatea, ez, azkenean produktu ekologikoa beti ere bai, pixka bat garestiago izaten da, edo zein etxetara sartzeko ez da aukera, baina honekin baizetik egiten deguna da, zero zaborra... Osa, da ondakin gutxio sortzeko ere bai, eta hola badakizu eze prestatu behar dezue, zenba pertsonantzako, eta egiten dezue inbiardana eta ez gehiagin da alperrikin, ez da? Hori da, eta jendeak gaine sarbidea daka, eta daka bere menuarentzako, bere kopuruarentzako, eta orduan oso interesgarria da, batez ere bai, egiten digunako, nola, 3 banaketa puntu ditugun, egiten digulako ere bai, banaketa bakoitzara zer eraman behar degun, ez? Eta orduan biabakigu lanketa guztire ondo dakago eginez. Orduan dena leku berdinak kudeatzen dezue. Produktua, sukalde bat dao, 3 leku banatzeko, baina sukalde bat. Sukalde bakarra, oraingoz, ez dugu onditu nahi guk eginez gehiago, baizik eta leku berrietan, badirezuen grosen gabiltza ez, grosen marruma elkarte gastronomikoan, gunen batean nahiko genukena da izango zen, bertan ere bai, sukaldatzen hastea. Osea, leku bakoitzak bere sukalde eukitzea, ez da? Bertako komunitateak handauden bazkideek, sukalde hori martxan jartzea, ez? Eta hori da interesgarriena, azkenean dalako modu bat, pixkanaka modu auki batean azitzeko, ez? Bakoitza bere aldetikan, bere independentziarekin, baina berean sare batean sortuz, konfederazio bat antzeko batean, eta, hortako sortu genuen Basa Jaun elkarteak beste izen batekin, baina zalako aplikazioa egiterako orduan, aplikazio hori denentzako bai aukera izateko, ez? Bai komunitate guztientzako. Oraingoz, sukalde bakarra eta 3 banaketa. Eta pixkanaka berlortzen dugun, bigarren sukalde hori martxan jartzea, baina, pazientziakin. Idea da, gune bakoitzian bere sukalde eukitzia eta herri bakoitzako auzo bakoitza bereak kudeatzia, ez da? Hori da. Batez ere oso garrantzitsua delako, Euskal Herrian sukaldek utxak pilo bat daudelako herri guztietan. Eta batez ere, eta beharrare bai, olako komunitateak sortzeko, neustez ere bai, oso interesgarria dela behar horiek zabaltzea, ez?
bai zaintzarako eta baita ere gure arteko harremanak ere bai sendotzeko, ez? Azkenean oso garrantzitsua da pixkanaka etxeratzen nahi gera eta sartzen ez gera ateatzen, ez? Orduan ideia hori da, pixkanaka lanketa hori eginez, denentzako beste modu batean sukaldatu eta azkenean guk esaten dugu, ez, jatea ekintza politiko badala, ez? Hori interesatu, azkenean zure mailan dagoenak ere ikusten duzuk zerretan egiten dezu lan, ez? Eta orduan, interesgarri dut zaigu Eta hori. hau guztiak kudeatzeko. Nola egiten dezue? Horre elkarte hau, lankidek zaudete, musutruk ibiltze zeate, nola dago panorama? Bueno, oraingoz, gaude bi sukaldari jardunaldiaren hiruerenarekin, ez? Bai. Gero dago sukaldari burua, Aitor hau, berez dala promotoretako bat ere bai. Orain ere bai jardunaldi erdiarekin, eta gero oaintzen izartuko naiz ere bai, jardunaldi erdiarekin, baina arte asko egin degulako musutruk, ez? Azkenean irabazi asmorik gabeko elkartea gera, baina galtzeko ere ez, irabazi asmorik gabekoa da, etekinak ez de berriro auzora bueltatzea eta jendeari bueltatzea. Eta jendea ez nekatzia eta jarraitzia eta aurrea jarraitzia historiak, ez da? Interesgarria da guzti hori, baina baita interesgarria iruditzen zaiguna da, hori ez, soldata duin batetara ere bai iristea, azkenean ne ustez zaintzare bai horretarako dalako, ez? Azkenean benetako langileke bihar diala gauzak aurrea mateko. Azkenean beti bolondresak daudenian da, musutruk danean da, bolara politak izaten dira, baina gero beraka da hondiak ere bai. Eta orduan beti hon behar du norbait hor zutabe hori egondo eusten, ez da? Eta ustez, zaintzaren punto bate bai dela soldata duinak saiatzen lortzea, ez? Bai jende guztiarentzako, ez? Azkenean duintasuna leku guztiara iritsi behar da, ostelaritzara iritsi behar da, ez? Ez ostelaritza ere badago, ez uste, baina badago ere bai duintasuna, ez? Baina bai da egia, saiatu behar gara duintasun batean bizitzen, ez? Horregatik gaur egun pixkanaka aztengoaz, eta intentzioa bai da, pixkanaka horretan, jardunaldi osora iristea, eta orduan eskaintza hobea egitea, ez? Bai, lortu deguna da, behintzat, oain bai lortzen deguna sukaldea, ateatzea perfecto, ez? Bai, pixkanaka, lortzen nahi geha. Bueno, menuna, ikusezu, aurrenengo arrautza botaet, eta guen ditkan, egundoko gorputza daka, beste arrautza botako jo, eta igual irugarrengo bate bai, Gero bai salteatuko ditugu bai perretxikok batzu pixkatekin eta gazta, eta ordun botako dugu. Botatzen deunian, astezean hasten, eta emateu moztu indala. Gatean astezea holan hasten, eta da banatzen hasten da. Baina ni uste, eta hau elkartzean nian, ez diot arrautza gehiago botako. Zatea ja arriskua daka moztutzeko. Bueno, eta menuak eta zen egiten ditu hor menuak eta historia haudanak. Hor, sukaldari buruak, Aitorrek, interesgarria egiten duena da guk askotan, adibidez, barazkiak eta hori, lurraren horrenak ekartzaizkigun barazkiaren araberek, badakigu zer dago, zer egin dezakegun, ez? Azkenean bai hitz egiten du nekatzariarekin, esatute, zer euki dezakegu, zer dago, ez, baratzean, eta orduan horren arabera, pentsatu behar dugu egiten duguna prestatu menua, bi aste lehenago. Azkenean, hurrengo astean eskaintzeko eta bazkideek aukeraketa egiteko, ez? Orduan, jakin barrezu gutxi hori zer dagoen, ez? Hitzein barrezu arakinarekin, hitzein barrezu garraina saltzen digunarekin, ez? Eta orduan, hor dago lanketa oso interesgarri bat, ez? Platerak normalean antzekotak izaten dira, ez? Aldatzen juten gera, baina bai da interesgarri egiten den lana, ez? Ikutu berezi bat eman, da ez beti jendia berdina janda aspertzen ibiltzeko, ez da? Hori da, baina eraberean ere bai guzti hori, bai, ez? Begiratuz ere bai arlo ekonomikoa, karo, ezin gera pasa, ez? Azkenean guk tarifa plana bat izango balitz bezala dakagu bazkideekin, ez? Eta orduan hori interesgarria da, hori, Claro, bixigua sartu da la moian, bale. Baina bixigua... Berdela zaila hongo gea, berdela zaila hongo gea. Zaila dakagu bixiguarekin lanketa hori egitea, ez? Esatik azkenian, hori, astelenetik ostiralea jan behar da, hori egiten dezu, aste guztiko menuak eman, astelenetik igandeaino, o zemat jan ematen. Guk egiten deguna da, astelen eta asteazkenetan egiten dugu ontiratu, eta beretan bildu. Zatik, azken banaketak astelen eta asteazkenetan egiten ditugu. Hoi da gure funtzionatzeko era, ez? Guk esaten dugu, beste dugun leku batean hasi nahi baldin baute, bakoitzak eba erabakitzen nola nahi duen funtzionatu, ez? Guk egiten duguna astelen eta asteazkenetan... Hauzo, edo herri horren beharrakin, eta guk egiten duguna hori, ez? Astelen eta asteazkenetan ontiratu, intentzioarekin, astelenetik ostegunerako espazio hori kubritzeko, ez? Eta gero aste arte eta ostegunetan, sukaldean egiten da produkzioa. Produkzioa beste egunetari begira, ez? Lasainak montatu behar balma dituzu, azkenerako baldin lasaina aste artean egiten duzu. Eta gero azkeneko labeka da, sartzen jozu egunean bertan, ez? Eta orduan, oso ondo funtzionatzen ari da, eta askotan ez ditut egitugu. Horri heldu, da honai funtzionatzen egin egin barritugu, ez dakitzen bat, eta teatzen da perfecto, ez? Teatzen dira ontziraketak arazoi gabe, eta beti ez da gertatzen bapatean, hau egin behar dugu, eta ez dugu lortu zea, ez? Baina
oso ondo egiten dugu, eta hori Aitorrek, egian esan bertzaio, kriston lana egin du, eta lortu du, ez? Oso polita da. Eta esan behar nizun, ontzillak, neraman inberko dia garbila, gero, hueltan, edo ontziak berrera biliten dia, o jartzen dezu zuek eta nola dijo hori? Bai, guk ontziak ere beltzaitugu, mikroinoan sartu daitekena, ez? Azkenean, etxeetan ere bai, jendeak normalen hor berotzen dulako, ez? Naiz eta gero sukaldatu daitezken ere bai, baina normalen jendeak iten mikroinoan sartu eta aztu, ez? Orduan ontziak hortarako dira, ez? Eta baita ere lavavajillas batean ondo sartzeko, ez? Horan guk eskatzen dieguna bazkideak eramate ditu, eta hurrengo astean, berak ustutzen ditunean, ez ez diogu esaten, presakin ez, karri da segituan ez, egunen batean bosteran baten bat juzu, eta lau ekartzen bat juzu, eta zer gertatzen. Baina usten dugu, baina beti... apuntauta geratuko ez tezuna ekarri. Hori, apunta dugu, eta gertatzen zaigun izan behin, batean batek, astutu zaizkit. Eta gero etortzea laro hipotekin. Gero ikustezu, boltsa hundi batekin, eta bain dena ordenatzea, baina bai, hori... Oso gaineko politia da, azkenean hasierako duda hori bat izan zen, ez? Jendeak kumplituko du, eta jendeak kumplitzeu. Azkenean nolako proiektu bat zaudenean, jendeak kumplitu eta jendeak ekarri zeizu, ez? Claro, olako lan egiten nahi da, atzetikan jendia, eta zuez baseak kapaz, taperrak egamateko gueltan, mekatxiz lamar, ez da? Baina, jendeak ekartzen ditu, eta interesgarria da, azkenean jendea portatzen dela, eta hori, politia dela. Bueno, launak, hementxe, beitu, Kauseren masatxua, presta dakau, gazta eta guzti barruan. Ingo deuna da hemen perretxikok salteatu eta bertan gehitu. Geo mangatxo baten sartuko ditugu, prejitzeko. Inbiar deuna da baita hemengo barazkik birrindu eta berriro bertan sartu, eta ospinolioa, txukun eta prestakak. Ingo deuna da erreportai bat ikustea jun, eta hueltan etorriko gea, dena bukatzea. Ikusiko zue, ze erreportai, berezia, Gasteiziaino jungo gea, eta bertan da, liburutegi bat, jan, edan, eta gauza asko iteko. Guazen ezautzea. Eguerdion, Joseba. Hemen gaude Irune eta Xabi eta ongi etorri Eva Forest Liburutopiara hemen Gasteizen. Eva Forest Liburutopia kafetegi liburu denda bada, Gasteizko alde zaharrean dagoena, eta pixkat ideia sortu zen, iruditzen zitzaigulako, Gasteizek behar zuela horrelako espazio bat, hausnarketarako, liburu kritikoak eskuratzeko, eta nola ez, kafe baten bueltan edo, lagunekin, edo taldean eztabaidatu, edo erratu hon bat pasatzeko, ez. Duela 3 bat urte hasi ginen ideia honekin, eta Eva Forest elkarta sortu genuen, bereziki, proiektu hau aurrera ateratzeko, eta gaur egun ere, elkarte bezala ari gara funtzionatzen. Izenak, Eva Forest militante bat izan zen, idazlea izan zen, editorea izan zen, eta zentzu horretan, lotzen gintuen liburuaren munduari, baina baita ere lotzen gintuen, beste mundu bat ere ikitzeko gogo horri, ez? Eta iruditzen zitzaigun, homenaje txiki bat egita ere Eva Foresti, polita izango zela. Eta baita ere, utopiara begira jartzeak, ematen dizula aukera, pausuak ematen joateko, ez? Utopia inoiz ez da lortzen eskuratzera, ez? Baina laguntzen du pausuak ematen, ez? Orduan, zentzu horretan ere, importante iruditzen zitzaigu. Proiektuaren 2 oinarriak dira liburu denda eta kafetegia. Baina hortik apartere dauzkagu adibidez umeentzako txoko bat, iruditzen zaigulako garrantzitsua txikitatik hori lantzen hastea, eta adin guztietako pertsone daukatela hori lantzeko beharra. Eta gero ere, erakusketak egiten ditugu, liburu aurkezpenak egiten ditugu, irakurle taldea dauzkagu, eta burua hornitzaz gain, gure sabelak ere hornitzeko aukera izaten dugu. Orain kontatuko dizuet pixka bat kafetegian daukagun eskaintza, batez ere dauzkagu gosariak eta meriendak. Baina edozein ordutan hartu daitezke. Eta, dauzkagu alde batetik tostadak eta brusketak, ez berdintzen dira, brusketei jartzen delako osagaiak tostadoran sartu aurretik, eta orduan gazta adibidez geratzen da deseginda.
Eta tostada, ogia jartzen dugu tostadoran, eta gero gainean nahi duguna. Rukula, oliba beltzak, tomate txerriak, tahini, dago eztia, gauza ezberdin asko. Eta gero klasikoak jarri ditugunako tomatea eta olioa, eta gurina eta mermelada, eta horretaz aparte, baukagu granola jogurrarekin, hortxata, baukagu batidoa, te hotzak, konbutxa, eta esne vegetalak ere noski. Gaurko proposamena basoko tostada da, asko eskatzen dago saltzeko. Lehenengo gauza tosta egiteko, moztu behar dugu ogia. Eta jarriko dugu txigortzen. Guretzat ogia oso garrantzitsua da, ogia hemen egiten dute Araban, Arabako mendialdeko kinek, gari zaharra berreskuratu dute ogi hau egiteko, eta da ematen diona zaporea tostada honi. Orain txigortuta daukagula ogia, botatzen diogu olioa. Olioa ere garrantzitsua da olio ona izatea, hau da oliba olioa ekologikoa, eta horrengo gauza guakatea jartzea. Orokorrean, bertako ekoizleekin edo proiektu txikiekin egiten duguela lan, hori dela gure filosofia, edo bestela auzoko komertziotan nahi dugulako balorean jarri auzoko sareak eta auzoko bizitza. Gure helburua da izatea osasuntsua, gozoa eta albada ere poltsiko guztietara iristeko modukoa. Joseba, hemen txaukazu gure basoko tostada, gaur egin dugun proposamena, sagarzuku natural batekin lagunduta, eta hemen txegaituzue Eva Forest liburutopian Gasteizen, nahi duzuen erako. Hurrengor arte, mila esker. Agur. Haupa Xavier, eta haupa Irune, eta haupa indezuen leku berezi eta elegante hori. Besarkada handi bat eta jarraitu goxatzen eta goxatu arazten. Leku edarra, ere, agun, irakurri, partekatu, eta gaina sosejan. Hor, harrapatu india zuen. Besarkada handi bat agurian jarraitu behar dugu. Hemen txebeitu, kauserentzako, perretxikoa dazkat hemen, sartuko ditut bertara, mingaina bat hartuko dena ondo harrapatu, eta mangatxo baten barruan sartzeko. Hemen dakat olioa berotzen, bertan prejituko ditugu kauserak, eta aterako ditugu. Hemen, indezun nasketakin bai piperrak eta tomatekin gio ospin pixka gotako jo olioa eta gatza, ingo dugu pixat ligatu, gio gainetik botatzeko. Baina hemen dakau, behitu, hau ingo eta hemendik atera, utziko izut hau hemen, eta ingo zuna da, unas, bertatikan, barazkik harrapatu, bertan sartu, ondo birrindu, eta bueltan botako zu bertara, baino iragatzita, bale? Hori, bale. Orduan hemen lagako izutau, gero ja bueltan botatzeko, honekin harrapatzeko, bale, barazko. Venga, hoi zure kontu, eta hau nire kontu. Eta bazkide izateko, non iman behar da izena, edo nun egiten dezu elkarlan hau? Web horri badakagu, jaunelkartea.eusen, hor azaltzen dira, ditugu hiru banaketa nodoak eta sortu daitezken besteak ere bai, ez? Orduan bertan sartzen baldin bazera, hor daude bi telefono, nodo bakoitzean telefono ezberdin badalago, eta hor bazkidetu eta gu jarriko gara harremanetan, behin apuntatzen zarenean, ez? Zukein balkozuna da galdeketegi bat erantzun, eta galdetegi hori erantzuta, guk jarriko ginean kontaktuan. Ze galdera mota iten dia, zer da? Esan desuna leheno pisa alergenuak eta jakin motak eta kantitatiak eta hola, o... Lehenengo basikoa dena, ez? Basikoa zein da, izatea izena bizenak eta guzti hori, ez? Norban nor, nungo naiz, zeinetara nahi dezun bideratu zure janaria, ez? Grosera, horeretara edo herrerara. Eta orduan behin hori eginda, egiten duguna da gu kontaktuan jarri, beraiekin, eta orduan baita ere hor garrantzitsua da alergenoena eta guzti hori, ez? Aber intolerantzia edo aber alergiarikoa dakaten, eta hori garrantzitsua da, gero menua irikitzerakoan, ikusteko, jakiteko zer ezaien sartzen, zer jarri dizaiak egun tope bezala, digamos. Ze ona. Bueno, eta hau, herrena naizeate, esan dezu grosen ere bai, Euskal Herrian beste nun baiten topatuko dugu olako ekimenik?
Ba, antzekoak edo esto, bakit zeo zerrola badodela kooperatiba munduan tala, baina badakide gu aurkezpen egon ginean Aiaraldeako faktorian, Bai. eta, bueno, duela gutxi egin dute proba pilotu bat. Etorri ziren gure gana Maitan eta Gartzen bertakoak, eta gurekin egon zan sukaldaten Maitane, eta baki proba pilotu egin dutela, eta, bueno, bainen gaude hitz egiteko, aber zemuz juntaien, eta aber sortea dago, eta pixkanaka handitzen doan. Osea, dakizuenez, ez dago beste ikan, eta baten bat bai junda zuen laguntza bila, hau martxan jartzeko, Bai, esperientzia komentatu genien nolakoa zan, eta horrekin, santzen, ideia politi zitzaien, eta azkenean, bai, filosofia hona dakin dakate ez, gertuko produktuarekin lan egitea, eta ekonomatu bate bai moment dakatean, eta orduan, hori interesgarria da. Ona. Bueno, hemen bat botako eta beruak aten ja olilua, eben busketak egiteko ingotena, honea inoin, eta peixkatu. Batekin zanpatu, eta bestiakin peixkatu. Kausera, pixka txistorra zamarrakateako zaizkite, inberdetena da pixka potoluo, irteera, eta motxak guain. Vale, horrela, xe. Horregatik da beti garrantzitsua txikit jain, haundik jaiten bazukeo ja behandu izatea eta. Bueno, eta hau guztiakin batea, jarraitzen dezu tabernakin, ezta? Bai, hor jarraitzen dugu familiko tabernan, Zumarri tabernan, eta... Nola deitzen da? Zumarri taberna. Zumarri taberna. Dagona. Eta hori, hor da bat, 25 urte, eta ja... 25 urte. Zenek irikizun noi? Hoi, familiko, taberna lehenagotik antzegoen, eta gero guk familiak hartu genuen, familiko anaiarrebak eta gurasok eta denekin, eta hor jarraitzen dugu. Ja, bakita 13 langile gaude, hor dale fuego, eta... Taberna jarra, ez da? Hor buru belarri etxezate, ez da? Auzoko taberna bat, baina bai da egia... gehiago evoluzionatu dula, bazkari eta faritara, eta bokaiotara, eta plater kombinatutara. Asiatikan ez jakin gabe, bere garaian, urasoak, etxeko handera, sukaldari honak zirala kontutan izanik, lortu. Onak ez, oso onak. Oso onak, bastan obenak izateia, ez? Onenak. Da, ez? Eta zezan bihar nizun, badator urrengo bailean aldia, semek eta badatozte martxane bai? Alaba, baitu gola, baino, noizan ben laguntza jun, baino lagundu beste modu batean, gero, hoi bai da diferentzia, ez da ben gaur egun zatez, gero nahi balin baute ikasiko dute eta ikusiko dute, baina leheno igual hor sartua ibiltzez ginean, eta gaur egun ez. Gaur egun, baina ustara ditzen kristona eratzuak, zunete badago pertsonela lortzeko, eta... Eta etxekoakin bota behar aurrea, etxekoakin inberra aurrea. Bueno, hemen ningoetena da hau batea, urrengo tandatxo bate jarriko dugu martxan, behitu ze kausera berezik, berretxiko eta gaztakin indakuak. Egia esan gazta usai badago guantxe hemen, gazta erretakua. Hori, bai, behitu, bertara bota, iragatzita, behitu gauzatin, bota nio lehenuo, jugua pixka kendu ingo jot. Bestela igual, geldituko zaigu finegi, ja. Ingo diguna da pixka zukuak kendu, gio berbau botako jau bueltan, baina pixka gehiagideakan ez ikusteten ez, behitu hori utziko jau, eta guain bota dena, hori deketa. Enmontako beste tandatxo bat, eta bago, astxire gitxarraka, ona. Bueno, hauek emartxan, hauek gero gehiago ingoitut, ni uste gaurko platerantzako hauen nahiko dazkatela, hemen olioa ospina botaet, gatza ere bai, guain ingoetena da bota pixkat olioa eta vuelta batzuk eman, aldi berian, pixka loitzeko, eta inberdeten bakarra da, perezil pixka pikatu horrei xamurtasuna emateko. Beitu horrek, zanpatzeko, sardezkakin zaude, emango izut, beitu, hau, ondo apoiatu hemen, eta honekin indarrain horrela, bale? Haure garritzea botako deu, haure bai, horrekin hobetu, ez da? Bai. Eta, inbiar deuna da, platera hartu, oso ondo, eta baitare, perezila pixka pikatuko deu. Honei, olio tanto bat gehiago botako jot. Tanto bat, aita bezala, tanto bat, jarra txorrota, Venga. Behar duna. Hau listo, eta hori ere listo. Hau, guain, egila esan, etxian egongo baginan, gustatuko zitzaigun, hau zutan jarri, eta eman 10 minutu, dena ondo biltzeko, baina, bueno, bakizue telebistan, batzutan korrika eta presa egin bierdia gauzak, eta ateako geha aurrea hontan ebai. Ingoetena da behitu, hemen huelta pare bat eman, horrela, itxura ezinio bidaka. Batzu ikustatzea jo potolitu eta bestiai leuno. Gaur leun xamarrakatea zaizkio, ala izango dira. Bale, hemen kauseratxo haueke listo dazkau, oso ondo, ze bereziak, buñuelito hauek. Itxura errak. Itxura erra daka, bai, ezinio bida. Bale, hau listo, hoi listo, eta esan dakoa. Perezil pixka pikatukoet, botatzeko gainetikan, eta listo gaude, launak.
Bueno, eta guain irailean, ze platerrekin zabiltzate, eskuartian. Aldatzen juten gira, baina bakiturrengo asterako menestra dakaguna, ekartzen diguten barazkiekin ingo deguna, azkenean hori da politina menestrarena. Garaian aldatzen juten dena, eta hori da... Menestra urte guztian dago, gero, zer dakan menestra beste histori bat. Ba hori, urde azpikoa vegetarianaz batzera eukiko du, eta arrautzare, bai. Baina beste guztia, barazki aldatzen jutea, eta hori da interesgarri ere, bai, bazkidek bai, badakitelako garaian zen, ze barazki izango. Hori gauza hona da, zeatik, bestela gatzkotan ohitutze geha, eta beti berdina jaten deu, eta gaine holakotan, nahi gabe, beste barazki mota jaten ditugu, eta hobeto elikatze geha. Azkenian, bariatuago jaten deunean, hobeto elikatuta gaude. Eta hori da ideia jatiana, ez da? Goxatu, baina elikatu aldi berian. Bueno, hemen esan dizuten bezala, Betu ze testuratxuak haen, pixka gehiago nahiko bagendun loitu, hemen utzi denboa pixka gehiago goxatzen, edo barazkikin batea, babarrun batzu sartu, eta babarrun nahi birrindu, eta horre nahikoa loituko izue. Bale, behitu, horrela xe, gotxatxuak, bale, bertan, botako ditugu kausera batzuk, horrela xe, bota ez gutxi, janaria utzitea ez da botatzen Joseba. Hoi eta beti esatez itxan, janaria utzitea ez bota. Gauza platerian, koloka hau, ez pas askotan, bota eta enga eta ez. Janaria, xamurri bili bihar da. Bale, behitu, eta hori guain, amaitzeko historia, ingo deuna da, indeun, ospino olioakin, aberaztu, iskat, gotitak txuak, eta honekin batea, gaurko saioa, bukatu deu. Bitu ze gauza jarrain deun. Bueno, azteko eta behin, Unas, mi esker itezuen lan guztia digan, jarraitu gabe, zabaltzen da hau Euskal Herri guztien da, eta Penintxula eta Europa aldea, eta gu hemen jarraituko dugu, kosinatzen. Ados? Bai. Agur lagunak. Agur.